Bada komunikabideetan aitatzen duten beste arrisku bat ere, jazarpen digitala edo ziberbullyinga. Talde bateko kide batzuek beste kide batzuekin eragiten duten jazarpena da, ziberbullyinga, irudi iraingarriak eta humilagarriak erabilita egiten da. Baliteke ziberbullyinga aurrez aurreko jazarpenaren luzagarri izatean, naiz eta beti ez den hala izaten. Jakin beharra dago, tankera honetako jazarpenek oihartzun handiagoa izaten dutela aurrez aurrekoak baino. Ez dauka mugarik, ez denboran, ez espazioan. Hori dela eta jazarpen bereziki krudela eta itogarria izaten da jasaten duenarentzat. Ikus dezagun adibide bat. Nerabe batek 3 ingurune izaten ditu nagusiki, familia, ikastetxea eta ikastetxetik kanpoko ingurune soziala, auzoa. Jazarpena ikastetxean gertatzen denean ez dauka zertan auzunean ere gertatu. Adibidez, horrek nolabaiteko atsedena ematen dio jazarriari. Baina ziberjazarpena ingurune guztietara zabaltzen da, ziztu bizian klik bat baino ez da behar izaten. Kasu honetan, jazarpena bizi duenak ez du atsedenik. Garrantzitsua da gure seme-alabei errealitate horien berri ematea, ala garbi edukiko dute ezin dutela jarduera horietan parte hartu sare sozialetan, ikastolako patioan inor jipoitzen edota isekatzen ez duten bezalaxe, eta horrez gain jakingo dute zer erantzun tankera honetako erasoren bat jasoz gero. Ezinbestekoa da behar beste konfidantza edukitzea familian gai honi buruz hitz egiteko. Hainbat ziber jazarpen egoera saiesteko modukoak izaten dira eta garrantzitsuena lehen detektatzea izaten da. Nola? Interneten aurkituko duzu informaziorik gai horren inguruan. Eusko Jaurlaritzak 2011an tankera horretako egoerak identifikatzeko argitaratu zuen protokoloa kontsultatzea gomendatzen dizugu, baita Arartekoaren bulegoak argitaratutako material didaktikoa ere.